Inoiz bihotza bete duzu amets batean eta gero misterio txuki deseginda. Ikusezin indar bat zure arrakastaren aurka lanean ari dela dirudi. Liam ezagutu ikuspegi handiak zituen artista bikaina. Berak hurrengo maisulanaren kontzeptua gogotsu partekatzen zuen bakoitzean oztopoak agertzen ziren. Materialak desagertu egiten ziren, inspirazioa gutxitzen zen edo kritika txikiek bere arreta desbideratzen zuten. Lagunengan konfiantza zuen animoak bilatuz, baina emaitzak beti berdinak ziren, etsipena. Egun batean, orain arteko erakusketa handienarentzat prestatzen ari zela, Liamek aldaketa erradikal bat egitea erabaki zuen. Bere planak erabat isilik gordeko zituen, bere misean soilik susurlatutako sekretu bat. Ez iragarpen gogotsurik, ez azalpen zehatzik asmo honeko lagunei. Besterik gabe lan egiten zuen, misteriozko aura batek babestuta. Lehen aldiz, bere proiektuak oztoporik gabe aurrera egin zuen, munduan osorik eta arrakasta zoragarriarekin agertuz, interferentziarik gabe. Zergatia, ez ziren asmo txarrak, baizik eta esangabeko inbidiaren energia sotila, eskatu gabeko aholkuak edo baita iritzi desberdinak ere, aurreko aleginak inkontzienteki desbideratu zituztenak. Bere bidaia pribatua mantenduz, Liamek bere energia sortzailea eta bere bidea babestu zituen. Ulertu zuen amets batzuk isiltasunean hobeto zaintzen direla, kanpoko begiradetatik urrun, distira egiteko nahikoa indartsu izan arte. Zure dedikazio isila da zure ezkutu handiena. Hartu zure bidaia misteriotsuaren boterea. Arpidetu basko ere porak bizitza xedetsu bat bizitzeari buruzko informazio gehiago lortzeko.